Kaixo, Jani, zer moduz? Ondo zu? Ben, pozik, hona etorri izanaz. Lehenik eta mila esker etortzeagatik. Bueno, eskerrik asko zuri, gonbidapenagatik. Zarauztekoa. Bai, zarauztarra naiz. Ondala ja 50 piko urte jaio nintzanan, baina egia esan azken urtetan Zarauztik kanpo bizi naiz. Irlandan egon nintzen bizitzen urte betez, familiarekin, eta gero handik bueltan noan bizi naiz baita Zarauztik gertu, Aia enerrien, Aia eta Oriotik gertu, baina Aian. Idazlea bezala ezagutzen zentuko gehienek, baina ere bai, lehen ikasi zenun marketinga eta lan egiten duzu enpresetan finantziekin eta. Bai, badakizu euskeraz kulturatik eta kasu honetan literaturatik bizitzea ez da erreza, eta azken urtetan horretan bakarrik ari naiz, nigazten. Baina lehenago nik enpresaritza ikasi nun, eta bai marketing espezialitatean, eta urte luzez lana egiten nun enpresa batian, eta gero etxera botatzen nintzanean gauez, ordenagailuan jartzen nintzen eta idazten. Eta bi gauza egiten dituen, lana aldetik eta bestetik idazketa. Eta ja azken urtetan, erabaki hartu nun idazketa bakarrik izaten ere bizimodua, eta hortatik bizi nahian. Orduan idazketa prozesuan esan genezake ez datorrela gerora, osea parean egiten. Bai. Niri beti gustatu izan zaite, hasteko irakurtzea, asko gustatzen zait irakurtzea, txikitatik, eta gero irakurtzea egin batera, hasi nintzen baita ere nerabezaroan, edo ikuitxoak idazten eta horrela, eta sorte pixak izan nun, eta sari batzuk irazi nituen, eta horre bakizu, animatze du. Eta idazketa izan du da, nire identitate sekretu bezala superheroitan, esango dugu, etxera bortatzean horrekin jartzen nintzen, eta oan hortatik bizi naiz. Dagoetean esan dezakegu sariak aipatu dituzu Lizardi saria. Bai, Lizardi saria. Bai, hori izan zen behar bada lehendabiziko sari potolua. Horrez beste sari batzuk irazitan euskan, baina hau gaina ilusio berezia egin zian, batetik Anaia Martinekin batera idatzi nuen, hori aipatu behar dut. Muxua Martin. Bai, Muxua Martin. Anaia Martin, Anaia Pikia dut eta behar idazlea da, eta nire lanen ehuneko 80 gora berekin idazten ditut. Eta berak ordurako liburu bat bazun, poesia liburu bat, bera poeta da baita ere. Eta nik, beste liburu bat idatzetan elkan, eta esan ginen, saiatuko algea elkarrekin idazten. Eta idatzen gendun aurrentzako ipuin bat, eta idatzen gendun Lizardi saria, eta esan deten bezala, poza bikoitza izan zen, Anaiakin bat idazi nulako, eta baita ere, Zarauzko bertako sariketa dalako, sariketa ezaguna, Bernardo Txaga, o Xermen Diguren, o Maria Solanda ezlako jendeak irazitakoa, eta hori poza handi jaman ziren. Suposatzen dut, bakoitzak bere bizitza moldatua dakazutela, bakoitzak bere familiakin eta Anaiak izan, eta nola moldatzen zehatzen elkarrekin lan egiteko eta liburu bat elkarrekin
ateratzeko. Bai, bueno, hori da kazetari guztiak galdetzen digutena. Bai, bueno, Martin eta Bilo, bakoitzak gure bizitza dakagu, bera eskontza hon, nire bai, semelarekin. Eta gero, dazkaguna da, zaretasun berdintsuak eta gusto ere berdintsuak kasu batzutan. Eta, aur literaturan hasi ginen, Bezarresari erazizun ipuin horrekin elkarrekin. Eta horrez geroztik, aur literaturako lan guztiak elkarrekin egin zitugu, 15 gora liburu, helduentzako hiru bat zen novela ere bai, komiki gidoiak, prestako gidoiak eta elkarrekin egin dugu. Nola egiten dugun? Asko hitz egiten dugu. Ideia bat sortzen zaidanean neri, o sortzen zaidanean berari, eta pentsatzen dugunean elkarrekin egiteko moduko ideia badala, elkarrekin hitz egiten hasten gara, ez dakit, esan hori bitu. Ide bat izan den Martin eta zibitzen hau, eta beak nire ideia osatzen du, ez dakit, pixakotega forma ematen bilen artean. Normalien, kalkulatzen dugu novela bat elkarrekin, novela luze xamar bat elkarrekin idazteko, urtebete pasatzen dugu hitz egiten, eta beste urtebete idazten. Eta zailena da hasierako zati hori, pentsatzia dena, personaia nola izango dian, nun gertatuko dan, historioa nola hasi eta nola bukatuko dan. Eta guztiak bilok elkarrekin pentsatuta dakagunean, gero aztegi idazten, eta gaur egunean Google Drive eta horrelako gailuek laguntzen duten. Ezen guzti bat irabazi duzula, gainontzeko liburuak edo gehienak anaiakin ateratzen duzula, baina zuk ere ikasiko zenuen zerbait edo asko dagamagizun literatu errepide honetan. Bai, noski. Lehendabiziko nire novela bakarka ateratako izan zen orduan gaztean izan da gaztentzako beka bat zegoen, eta dago handik, igartza beka irazi non. Eta harri esker lehendabiziko nire liburua egun denak ez dira berdin argitaratu non. Eta egia esan, geroztik beste 4 liburu bakarkata ditut. Eta, nik uste da lanbide guztietan bezala, eginan poderioz ikasten zuaz, ikasten, erreztasun gehiago hartzen zu, gauza gehiago batzuk ikastituzu nola egin. Nik uste oain, hobeto idazten dudala hasieran baino, baina, hori irakurleak esmurko. Gogoa izangoa idazketa prozesu hori. Gogorra, beste edozen lan bezala nik uste, bakarrik idaztearena eta literatura eta nik uste jendeak oroar daukala irudi bat oso polita dana, ez dakit, tximeleta, txoriak kantari eta inspirazioa eta listo. Baina ez da hola bakarrik, esan dut, bai ideia bat izateko edo hasieran izan behar duzu inspirazio puntu bat, baina gero, eguneko 80 da, ordenagailu horrean jarri, eta eman, eta burua estutu, eta batzutan etzaizu ateratzen parrafo bat, eta sarretzen zera, eta bortak ematen zu, eta berriro etortzen zera. Da pixkat, da disiplina bat mantendu behar da. Batez ere nobeletan, luzeagoa dien lanetan, mantendu behar zu disiplina bat. Ustete, Mark Twainek esan zure ez Amerikar famoso batek, inspirazioak lanen harrapatzen zaitula, lan badan beste apatzela. Hauai, zenpean dituzu liburu bat atera, edo zer ingo guai Xabier Etxeberriak. Zer egiten du noan Xabier Etxeberriak?
Bueno, Xabier Etxeberria gabil hortarigan bizi nahian, ez? Da hor, lehen esan dizuten bezala, literaturaz aparte, azken aldian sartu gara baita ere komikien gidoiak idazten, eta pare bat komiki proiektukin gabiltza bantxe bertan, esku artean, bat marrazkilari gipuzkoar batekin, Hernaniko marrazkilari gazte batekin, Iñaki Arenas, eta argitaratuko da otsailean, datorren otsailean, 2022ko otsailean Estatu Batuetan. Da komiki serie bat, lau atalekua, Broken Eye izena duna, inglesez aterako dana. Eta gero bestetik gabiltza, azken aldian buru belarri gidoiak idazten podcastentzat. Eta Oier Arantzabal gure lagunekin batera, bere garaian berekin egin duen, eta Iker Trebiñoekin baita ere pare bat pelikulen gidoiak eta Oierrekin oan ari gera eta datorren astean aurkeztuko da zuzen ere, euskarazko podcast fikziozko serie bat, Archipelago izena duna. Euskal Telebistak, ITV podcastek ekoitzita baita ere, eta horren bigarrengo denboraldia egitea ezten orain. Eta horrekin batean beste liburutxo bat dakar buruan, baina denborak emate egiten tartien. Guk gauza hori guztiak jarraituko ditugu, eta zuri Xabier mila esker etortzea gaitiko. Eskerrik asko zuri, eta eusi horri. Bilaleko lego gugaiko zera gozoan bat. Oida, bueno, muixo handiak. Agur! Aio.